Hola. Bien, pues daremos comienzo ya al último periodo de hoy del Congreso con la presentación de comunicaciones. Eh, Presentarán el doctor Sergio Escribano sobre Basarriaren Sorrera eta Mundo Ekonomia. El doctor Xavier Zabaltza, emakumea eta antzinako erregimeneko ordezkaritza. El doctor José Patricio Aldama Gamboa, sexualitateko bekatu publikoak Bizkaiko Foru Aldundian, 18 garren mendekoak, y el doctor Koldo Ulibarri, todos de la EHU, perdón, sobre euskararen egoera Bizkaiko Foru Herriaren sorrera garaian, teoriak eta praktikak. Sin más dilación, pues doy la palabra al doctor Sergio Escribano. Arratsaldeon, entzuten da, ¿está? Bueno, pues al contrario que se ha hecho en otras ocasiones, hablaré en castellano primero porque el resto va a ser en euskera. Entonces me imagino que no hay traducción ni nada. Bueno, es el encargo y así lo haremos. Orduan, arratsaldeon guztioi, eskerrik asko hemen egoteagatik. Honekin pasako dut. 500 urte dira, ez? Foru hau bete zela eta hori ospatzen ari gara gaur. Eta lehen eta bizi eskerrik asko hemen efemeride honen parte egiteagatik. Niri dagokidanez, bada ere aztertu izan dudan tarte hori, 500 urtetatik eta ona ikertu izan dudan lan bat, nun ikusten dudan euskal lan indarraren oinarri globalak ezarri zirela, bada niri interesatzen zaidan gai bat. Bada orduan ere, eta orain arte izan Andonik Artola irakasleak ikusten aipatu bezala ere, bazen orduan euskaldunak berak inperioa hitzen zuen horren azpian, ez, gaztelaren koroaren azpian agente zirela ere, baina aldi berean ere, bagon ambivalentzia hori askotan ikusiali izan dudana ere, euskaldunak beti ere jaso izan direla errealitate propioa bezala, ez? Berdin izan Irlandan, non ez ekiten nola deitu, baina zituzten espainola deitzen eta bai bizkeners, bazke, hainbat mogitan. Orduan, urte hauetan eta uste dut ere foruarekin badagoela hortik zerbait, ez? Gauza bat bestea, agian biak edo agian bat ere ez, eta apur bat horren gainean abiatuko naiz gaurko hitzaldirako. Hau da, jaso nuen enkargoa, eta eskerrak eman berdizkiot Joseba Agirrezkoan honegatik, hemen, hau da, hemen dago, berari esker, enkargoa izan zen nolabait arkeologiatik garai honen testuinguru orokor bat ematea. Hau da, nik uste dut ilustratzea dela, arratsalde honen parte bat, uste dut oinarria esan dagoela, eta guk egingo duguna bakoitzak bere ekarpenak nolabait hortik apur bat margoztu, ez? Nik egingo dudana da, kasu honetan da sintesi saiakera bat, hau da, eskatu zidaten mungia barkatu, baserrien mundua apur bat irudikatzea, eta nik egin dudana da apur bat, nahiko jaio berria den, garai berrietako arkeologia horren adierazle batzuk ona ekartzea. Izango da nire helburua, hau ez litzateke horrela egin beharko, ez dakiz gertatu den grafiarekin, baina hor jartzen dugun ekonomia globala izango da adierazleetako bat, beste bat izango dira bertako paisaiek nola ematen dioten erantzuna, eta paisaiek nola bilakatzen diren mundutarrak ere, eta azkeno izango da guzti honek nekazal arkitektura nola islatzen den, eta hori izango da apur bat abia puntua edo berez enkargua, ez? Eta ja egingo dut spoiler apur bat, baina hor badago lotura bat, niri enkargoa egin badiate da besteak beste honetan arintzako horretik lanean, eta spoilerra da, baina da ere eskatu zaidan aldi berean, orduan, bueno, egongo dira hor halako azpimarratzeko elementu batzuk direna, euskaldunak zein puntura arte munduari lotuak zeuden, eta ez hori gaur egun aipatzen den Atlantiko korridore hori zein zarra den. Eta bestetik ere bada, nik azpimarratzen duan zerbait nire ikerketetan, zein konektatuta gauden munduari, ez? Hau da, nekazal munduak, nik ikusuanagatik isolatute egon beharrean, egon zen munduari lotuta, eta munduan gertatzen ari ziren prozesuen parte izan ziren. Eta apur bat, oinarri horiek hartuta, hasiko naiz, baina aurretik nola programa aztertuz apur bat arkeologa bakarrenetarikoa naizen, ez bakarraz banaiz, ikusi dut ere beharri zen bat ere halako disclaimer bat egiteko, eta aipatzeko apur bat zein rol jokatu dezakegun. Baina esaten dizuet, letrak forma ona zeukala, batek argazkiek ez zutela zapaltzen hitzak eta alderantziz. Orduan, bueno, a ber, segertik intenduan, PowerPoint honekin. Orduan, behintzat, nik ikusten dut bai historia eta arkeologia iturri datzitatik biok garela iraganetako zientziak. Zenbat zientziak ikartzen dute
ikertzen dute orainaldia, pieza guztiak ditugunean, zenbat ikertzen dute iragana, eta esaten badut zenbat zeintzek ikertzen duten orainaldia da, zenbat aztergai dituelako, zenbat heldu leku ditu errealitate batek, ez? Eta iraganean berdina da, baina okerrago, ze iragana ez da existitzen. Orduan, behar diren laguntza guztiak, behar ditu alde batetik, ahalik eta nolabait irizpide kritiko argi bat jarraitu une oro, behar dugu ere hausnartu bakoitzaren, iturri bakoitzaren mugak. Arkeologiak asko ditu, baina baita ere orain arte paradigmatikoa izan zen eta mainstreama izan den iturri idatzietatik egindako historiak, besteak beste, idazkera badela espresa eraitzeko modu bat, baina baduela bilakari historiko bat ere, eta baduela ere testigantza emateko gaitasun bat edo bestea bere soziologiari helduz, ez? Edo horregatik ni defendatzen dudana da gizarte guztien espresio moduak aldela zertatu beharko dira edozein ikerketetan. Ez dut esaten arkeologia idazkera baino bea edo okerrago edo ahozko iturriak baino, baizik eta atenak behar ditugula ahalik eta narratiba hobeak egiteko alden heinean. Orduan, da arkeologia erabiltzeko alegato bat egin batean gure aldetik. Eta zergaitik behar dugun, hau benetan, ez dakit zertatu den, baina iraganen epistemologia garten zuen modu argi batean. Guk aldarrikatzen duguna da, iturri materialak nahiz eta iturri idatzi asko dauden garaietan ere beharrezkoak direla. Informazio asko egoteak, ez du esaten informazio hobea dugunik, izatez nola izkutatzen dugu Wally, Wally izkutatzen dugu, ez dakit, eman beharko nioke efektu bati ez den ateratzen, bai hor dago Wally. Hau da, informazio asko dago, bale, eta askotan informazio asko egoteak izkutatu baino, realitateak izkutatzeko baino ez du balio, eta horregaitik jartzen dute emakume horren informazio askok ere batzutan izkutatu dituzte gauzo batzuk. Orduan, oparatasuna iturri ezberdinak egotea ez da nire ikuspuntutik arrazoi, baizik eta ezberdintasunetan uste dut oinarria bilatu behar dugula, bakoitzak ekar dezaken horretan, bakoitzak egin ditzazken galderak, eta nik behintzat iragana argi daukat izan behar duela obra polifoniko bat, zeinetan iturri ezberdinek nolabait ahalik eta harmonia finena egin dezaketen. Horren, hau behar nuen parentesi hau kontuan izan da arkeologo bakarnetarekoa ezela, gian bakarra edo ez, eta egin behar nuen alako nolabait oharra. Hemen ekonomia globala jartzen du, eta hau da burbat nola heldu nintzen ni Euskal amazazpigarren mendetako Euskal kultura materiala aztertzerakoan jaso nuen sorpresetako bat izan zein puntura arte 16. mendean puntutxu urdin horretan ikusten duzuen hori da nire tesean aztertu nuen esparrua, Gasteiz eta inguruak, Bizkaiara ikertu nuen, baina ez zitzaidan tesean sartu. Baina, kontua da, puntutxu urdin horretara heltzen zirela zeramikak hainbat tokitatik, eta 16. mendean adibidez izan genezaken Gasteizen, Sevilla, Barcelona, Manises, eta Santoñeko zeramika inolako arazorik gabe, baina baita Bilbon ere jaso genezaken Alemaniako Greza hor duzuena, edo eta Portugaleko zeramika zen ohikoena 15. mendean, hau da. Kultura materialak erakutsi digun gauza horietakoa da, zein errealitate konektatuak ziren Euskal Herrian bizi zirenak. Hau da, eta askotan, adibidez, Portugaleko zeramika ekartzen zuten Bilbora, Arabatik eraman beharrean, Araban zegoenean. Orduan, kasu honetan, merkatal dinamika horietan, normalagoa zen Portugaleko zeramika aurkitzean Bilbon Gasteizkoa baino. Orduan, errealitate hau da apur bat ere maigainan jarri nahi dudana, edo eta segatik ez beste mapa honetan duguna, nola Euskal Herriko zeramika du zenternuara, ziurrenik Irlandara, ziurrenik Islandiara eta abar, nola errealitate material horiek konektatuta dauden, eta zein puntura arte, hori aizlazionamentu hori isolamenduaren aurrean zein puntura arte Euskal Herria zegoen munduan, Euskal produktuak, Euskal Herrira heltzen ziren mundutako hainbat eta hainbat elementu. Ekonomia globan horren adierazle bezala, eta bira, onge dago konpuitzu inoa ikusten duanagatik, bazen, alako lehendabiziko jarduera ekonomiko globaletako bat genezakena kontuan izan liziteken Irlandako arrantza, besteak beste, edo behintzat nik ekarriko ditudanak dira, nik aztertu ditudanak, edo aztertzen ari naizenak. Eta Euskaldunak orduan bertara, eta gogoratzen dut orain, Heik, ez dakit non dagoen, orduan, legatza, angirak, hainbat, harrapatzera joaten ziren,
14. mendetik 16. hain zuzen ere, argazkian duzuen Osulibano behara, lor gaelikoak espainolen laguntzaz galdu zuen inglesen kontra, eta ordun utzi zioten euskaldunak ara joateari, baina baduguan jauntza hoekin egiten zituzten hitzarmenak, zegoen askatasun bat bertan arrantzatzeko, normalean hegoaldean egoten ziren, eta iparraldera joateko aukera bazuten ere, eta normalean bertakoekin adostu egiten zuten zer nolako, zeuden zerga batzuk ordaindu behar zituztenak, lurreratzen baziren arraina zikatzera batzuk, beste kasu batzutan beste batzuk, eta zegoen hor bertakoekin ere hartu eman handi bat. Hau da, euskaldunek nolabait 15-16. mendeetan hartu eman zuzena izan zuten Irlandako lorrekin, eta bertako ekonomia nolabait baliatu zuten beraien arrantzaren lehentasun hori garatzen hasteko. Gero denok ezagutzen dugun Ternuako arrantzan nolabait gauzatzen dena, edo beste fase batera pasatzen dena, denok ezagutuko duzu euskaldunak behintzat 16. menderanen lehen hamarkadetatik Ternuara joan zirela. Ulertu behar dugu zer nolako, harritzen bagaitu nola ikustea mundu mailan ari dira materialak mugitzen, baita ere gizakiak nola mugitzen ziren harrigarria da, orainia Alba Olako San Juanak heldu nahi du, hauek horra heltzen ziren bi modu berdinean, bi hilabete pasatzen zituzten itsasoan, hain zuzen animalia erraldoi batzuk hiltzeko, eta hoien produktuak hona ekarri eta merkatuak hornitzeko, gero ikusiko dugunez, 25 aztarnategi ezberdin daude, gaur egun hemen 22 daude, baina azken aldian beste batzuk aurkitu dituzte, eta besteak beste argia, koipearekin batera baita ere, korseak egiteko bale bizarrak erabiltzen zituzten, eta baita lehendabiziko euritakoak aterkiak egiteko hoiek ere, hau da, ikusten duzuenez, baiko jarduera kompletoa. Eta guzti honekin, eta hau da, lehendabiziko adierazle honen laburpena da, argi dago egunerokotasunetik ikus daitekela iraultza, konsumoaren iraultza bat, konsumer revoluzion hori ikusi izan duguna hainbat tokitan ematen da ere gurean, eta ez da gurean ematen dela, baizik eta euskaldunak egon zira lehen lerroan. Dakitaki zuen, baina, eta resuma batuan kontatzen dudanean asko egiten dute, harritu egiten dira, baina korseak deitzeko arkaismoetako bat bask da. Oda, bask esaten baduzu Inglaterran, korse bat dela pentsatuko dute. Eta segatik, euskalduna zirelako hain zuzen produktu hori eskaintzen zuten bakarrak, ez? Ikusten dugu euskaldunak hartu zutela lehentasun bat merkatal ekintza honetan, ez zela edonolakoa, zela beste mundura itsasoz joatea, mundu bat nun benetan itsasoa izoztu egiten den, nik hau ez nuen sinesten ikusi arte, eta gozo errealitate gordin baten nolabait ekonomia aurrera egitea lortu zuten, eta beste horregaitik ditugun 16 eta 17. Mendeko eliza loratsuak eta barrez. Eta bertan orduan ere, larruen trukaketa, argitasuna gure etxeetan, merkatuetan produktu askoz gehiago, modan lehendabiziko komplementuak eta hor, aritu izan ziren euskaldunan, lehen mundutik, hau da, kapitalismoaren eratzean, oinarrietan, hor, ez dut esango jolasean, baina. Beste adierazletakoa eta aukeratu dudana izan dira paisaian eraldaketak, nola ditugun gureak diren paisaio horiek zein globalak diren, egin batean, edo zein puntura arte munduan gertatzen diren erei ematen diegun erantzuna, ez, gurean ere. Orduan, adierazle horietako da dira, zein puntura arteko hauskortasuna zegoen elikaduran, hemen daukazuena da Laudioko eliza bat non induzkatzen dara magunduan lakurteak, eta dauden batzuk ere dira hor. Eta ikusi izan duguna da, benetan zegoela aur hilkortasun izugarri bat, uneko 2 umetik bat hil egiten zen 15 urte hau, datuak normalak dira, ez da ezer elortu duguna bere bizikoa, baina bai ikusten duguna da, 17. mendean, batean 50 izatetik hildakoen umeen hilkortasuna jeisten dela 30-era, uneko 30-era, eta bairudi isotopoen ikerketak esaten dutenez egon zela artoaren kontsumo bat. Hau da, beste iturri batzuetatik ikusten duguna, Alvaro Aragonen lana jartzearen adibidez, ikusten dugun 16. mendik nolabaiteko artoaren orokortze horrek baduela ere, gizakietan, gorpuetan, eragin hori, eta ikusi izan dugu, horietako askok txantzarra dutela, eta hori nolai lotu egiten da artoaren elikadurarekin, eta baita ere hilkortasuna jeitzi egiten da. Irudi erregistro arkeologikoanen ere artoaren iraultza hau
lortzen dena, eta, bueno, bitxikeria bat jartzearren ere, tabakoa, ez beste produktu bat bertakoa ez dena, tabakoaren kontsumo aurkitu dugu, eta kasu honetan, bueno, Elizakoa Paisak erraiten zuen, badakigu alderantziz jarrita zegoelako, eta baduelako hor argazkian ikusten duzuen faceta del fumador deitzen den marka hori, orduan, bueno, baditugu hor, ez produktu batzuk 17. mendean, batzuk bilakatzen direla premiazkoak, lehen beharrean izen estakoak, eta beste batzuk konsumo murritze gaukoak, baina ikusten ari gara nola, kanpoan dauden produktuak gurean ari da esartzen, eta ez edo nola, baizik eta bilakatzen dira praktika sozialetan, hori, ezberdintzako hoietan garrantzitsu, eta baita ere, oinarrizko elikaduran parte. Horretaz, aparte ere, ikusten ari zain gara, eta hemen aipatu erduana berezik dira Josu Narbarteren lanak, nola geoarkeologia erabiliz, iturri ezberdinak gurutzatuz, badagoela, gero eta argiago, ikusten ari garela zein izan zela nekazaritzaren bilakaera, nahiko bilakaera etengabe bat, nekazaritza, eta ari gara denbora guztian isuri alda Atlantikoaz, nun bazegoen nekazaritzarita integratu bat abelaskuntza eta nekazal jardueren arteko ezinbesteko oreka batean, baina ikusi izan duiguna praktika berri batzuk ere, eta berezik 16. mendean ematen direnak, karestatze praktikak adibidez, ezagutenak direna erdiaro betetik, 16. mendean ikusten da kristolako horak hartzea dagoela, eta hau da, karestatze praktikak intentsifikatu egiten dira, eta badirudi artoaren kontsumoarekin batera gertatzen dela. Ikusi izan dugu, kasu horretan Uribe Kostako paisaia batzuetan, baita herbeeratan ikusten ditugun polderrak egiten ari zirela, eta desekatzen gune batzuk bertan ereiteko. Hau da, ikusten ari gara nola baiteko nekazaritza irautza horretarako bideak ematen ari direla, eta pausu progresibo batean gaudela, ez? Nola nekazaritza integratu hori pizkanaka badoan mugitzen aurrera, eta ikusiko dugun ere, hor jartzen zuen lokalak, abelaskuntza estensiboak ere bere parte zuela, ipatzen genuen misto hori, baina paisaiaz hitz egin da, guztiok ezagutzen ditugun saroen bilakaera, funtseskoa da ulertzeko ere abelaskuntza unitate batzuk pasazirela izatera bizitoki. Orduan nola ematen dan ere abelaskuntza eta populatzearen arteko uztartze bat, eta badaude Zenarruzako dokumentuetan, eta jopu batzuk usten direnak saroi batzuetan, eta saroietan aurkitzen ditugu baserriak, eta batzutan agian baserren aurreko etxola horiek segatik ez ikuioak izan daitezken, eta gaude ikusten errealitate berri batzuk arkeologiatik nahito interesgarriak direna, eta nolabait eramaten gaituztenak ez guztiek, baina askok baserrietara, eta hau da azkeneko adierazlea landuko dudana, eta da nekazal arkitekturan ere ari gara aurrera egiten, izatez hor badago tesi bat egiten ari den mutil bat, baserrien inguruan, eta segaitik besteak beste ikusten ari garelako, baserrian oinarteko irudia nahiko finkoa zena mugitzen ari dela, eta helduleku askotik ikusten ari garela berrikuntzak. Orain arte, baserriak ikusi dira teknologia berrikuntza bezala, tekniketan oinarrituta, aroztegitza, aparejo gotikoa, enjargeak, hau da, ezaugarri teknikoetatik definitu da, tipologiak eta ondo, baina nolabait hori lehendabiziko pausua da, ze difusionismoa bera, teknika batzuk edatze Europatik ez du asaltzen segatik momentu baten eta toki jakin baten agertzen diren eta beste toki batutan, ez? Orduan, ikusi izan dugu, jakin izan dugu, baserriak pizkanaka egituretzen ari deriela, baina kontua izango zen zergatietara joatea. Zeren azkenean ez da horren beste baserria teknika bezala, baizik eta jakintza multzo bat bezala. Nun badagoen nekazal sistema baten bilakaera bat, eta bilakaera horrek eramaten gaituen nolabait baserriak sortzera. Baserriak ez dira bat batean sortzen, baizik eta dira bilakaera batean, eta ikusiko duzuenez, bat egiten duten hainbat faktorek hartzen duten arkitektura forma. Kasu honetan, ni heldu nintzen, nolabait, Ternuako arrantzari nintzelako ikertzen, eta baita baserri hori eskuman duzuen, eskerrean agian zuek duzuen baserri hori induzkatzen, aurkitu genuen dolare egitura hori, eta horrek eraman ninduen pentsatzera, baina nola izan daiteke mendipuntan dagoen baserri bat 16. mendean, arkitu genituen zeramika kanpokoak eta hausnarketa batera pentsatzera zergaitik ematen da baserriak 16. mendean eta kolonialismoa ikertzen ari zarenean, ez da horren zaila ere konexioak egitea, eta hasi ginen interpretatzen baserriak merkatu bati erantzuna bezala. Hau da, batean Ternuara 2000 pertsona hasi ziren mugitzen urte batetik bestera, 2 hilabetetan ura usteldu egiten zen eta likidoaren premia nolabait sagardoaren bidez biderkatu zuten. Orduan eman zen alako kristolako eskaeraren handitze bat nolabait forma berriak eskatu zituela. Eta forma horiek izango ziren
fabrikak, hau da, dolare baserriak nire ikuspegitik ez dira berez. Funtzio primarioa ez da bizitzea baizik eta sagardoa ekoiztea. Eta argi dago auto-hornikuntza esela helburu, ez, baizik eta basela beste zerbait. Eta ikusten ari gara ere, kaso batzutan, lehendabiziko dolare horiek agertzen direla dorreekin batera. Edo eta dolare baserri batzuetan badudela armarriak. Hau da, badago ere, badirudi, botere faktikoak zutenak, lurra zituztenak, ari ziren lur horiek aprobetxatzen nolabait merkatuei erantzuteko. Eta badirudi gaudela merkatu feudalismo baten aurrean, merkatura biratzen duen feudalismo batean, edo eta kapitalismo agrario baten testu inguru horretan, nun orain arteko noblezia hori irudikute duguna, sarkitua bezala, inmobilista bezala, ari den erantzuten bere ondasunekin. Non dituzte ondasunak, merkatariak Donosti inguruan ari zela erakitzen beren baserriak, baina sakonean nobleziak ere mobilizatzen ditu beraien rekursoak eta azten dira nolabait dolare baserri hauek egiten. Orduan, nik zaila, nolabait nire ikuspegitik, baserriak dira ekifinilitate prozesu bat, hau da, jatorri ezberdinek bat egiten dut arkitektura batean. Badaude saroiak, nun baserri bat jasotzen den, badauden fabrikak baserri direnak. Eta guk ikusi izan duguna da azkeneko prozesua, unifikatu egin ditugu guztiak, baina baserriak dira nolabait prozesu guzti hori erantzuna ematen dien, edo nolabait prozesu guztiak gauzatzen diren arkitektura bat. Arkitektura bat nolabait munduaren konektibitate horretaz hitz egiten duena, paisaia atlantiko batez hitz egiten digutena, nun objektuak, pertsonak toki batetik bestera ari ziren mugitzen, eta tebeten hemen daukazuen Baleonen argazkiak grazia asko egiten dize, dirudi dira 1595-koak, eta Frantziako, eta esaten du euskaldunak direla ari direnak balea mosten, eta badago bat gaita bat jotzen, bestea dituzten txanoak, ez dakite benetan izango diren euskaldunak, baina behintzat argi zeukaten garai horretan euskaldunak zirela hori egiten zutenak eta non egiten zuten. Hor dituzuen, adibidez, zeramikak badaude Bearnekoak, Zamorakoak, Sevillakoak, Euskal Herrikoak, ez, hori da, izango zen nahiko ensamblets, kontestu nahiko ohiko bat, ara joaten zen horietakoa. Eta hemen daukazuen mapa horretan ere ikusten da nola, objektuen joan oterri horretan nolabait zen lotuta zeuden. Hau da, orduan, datu hauek isolamendu autarkiaren aurkako alegato bat lirateke, ez? Badirudi eta hitz egingo luketena euskal globalizazioaren hastapenetaz, hau da, eta argi eta garbi, aipatu dudanez, euskaldunak ez ziren isolatutako gizarte bat, munduko prozesurik garai honetako 15-17 mendetako prozesu gehienetan parte hartzen zuten, eta besteak beste ulertu daitek ere, ez, betiko esaera hori txapela jantzita ibilen munduan esaten zuena, ez, nik uste dut horrekin itzi nahi nuela hitzaldi hau, baina baita ere, esanez, munduan ibiltzeak ere, zeu aldatzen zaituela, eta horregaitik ere ditugun ezaugarri kultural nagusietakoak, ez dira, berez jatorriz Euskal Herrikoak, ez dakit pentsatu taloan trikitrizan, tomatean, piperrean, ez, Amerika gabe zingo nuke. Eta, eskerrak entzulei eta erakunde ezberdinei posible dutena hemen nolabait sintetizatu ditudan lan guztiak eta honekin bukatu nahi nuke. Eskerrik asko.